badakizuen non gauden, Gasteizko Alde Zaharrean, Kordoi etxearen aurrean, eta orain 15. mendera egingo dugu salto. Kaixo. Leire, ez da, kale harteko gida, zurekin ingo dut salto? Bai, zatoz eta dorretxea erakutsiko dizuet. Oso ondo. Zirriborro bat, deskartez zikin bat. Etxe hau oso kuriosoa da eta oraintxe bertan bere dorretxean sartzen ari gara. 13. mendeko dorretxe batetan. Eta, ze berezitasun dauka? Bueno, dorretxe hau salbatu egin zen 15. mendean, hemen bizi zen familia inguratu egin zuen bere etxe gotikoa eginez, eta oraintxe bertan gauden aretoa mantendu egin du 15. mendeko apainketa guztia. Hemen bere dendara etortzen ziren pertsonak sartzerakoan beraiek makurtuko ziren eta horrela berak merezi zuen agurpena jasotzeko. Nundi datoz hemen honea bisitarik ze pentsatzet etorriko diala, ez da? Bai, gero eta jende gehiago etortzen ari da Gasteizera, batez ere turismo nazionala jasotzen ari gara, Madriletik, Kataluniatik, baita ere Andaluziatik, leku guztietatik, eta pizkanaka baita ere atzerritarrak ausartzen dira Gasteizera etortzen. Bueno, zer ikusiko dugu, zergatik den Gasteizen berezia eta garrantzitsua, ez dakite ia ezer hiri honi buruz eta gero etortzen direnean oso gustura egoten dira. Altxor batetik gatoz, oain beste altxor baten gaude, Gasteizko harresian ez da, eta esan didazu leno, badaudela kuriositate edo zerbait kontatzeko badakalatzen harresi hauek, ez da? Bai, hori da. Naiz eta harresi hau 11. mendekoa izan, zaharberritu egin zen bi alditan. Lehenengo aldian, akats batzuk egin zituzten gure zaharberritze lanetan. Eta orduan gonbidatzen zaituztet, ea aurkitzen dituzuen akats horiek. Beste bitxikeria da, hemen animalien hiltegia izan genuela 19. mendean. Eta hiltegi honen esker, gure harresia mantendu izan algenuela.